lehenengo eta behin, hasi baino lehenago, nahiko neuke kokatu hitz egingo dudan proiektu hau Ondarroako eskidetza egitasmoa, bai? Udalak hasitako proiektua da, Bizkaiko Urtzintza eskolarekin batera, baina bai, aipatzea oso proiektu erosoa dala, bai? Nik badakit hainbat eta hainbat kidetzan dabiltzatenak eta hemen eserita dauzenak eta beste ekipo batzuk sarritan bidaltzen gaituztela partxeoak egitera, ikastetxeetara, eta esan dozuen bezala joango nazuen gauzak esaten ze asko ikasi dut lehenengo txandan, bai? Eta hartu hau eta soluzion hau, denozu, bueno, venga, zein aldogun, eta duda guztiekin. Orduan, partxeoekin bukatu egin behar da. Partxeoek ez dute, bueno, eta hau superiritzi pertsonala, partxeoak ez dute balio ez badago lanketa bat, ez badago prozesu bat, ezin dugu, ez dakit, ezin dugu pedagogia feministetaz hitz egin eta ez hitz egin prozesuetaz, badira ez bi kontzeptu beti batera da zenak. Orduan, lehenengo eta behin esatea, azalduko dutxo dela proiektu hau, baina, bueno, errealitate ezberdin bat dala, eta oso erosoa da bertan lanean ari garen entzako, bai. Lehenengo eta behin, zein da eskidetza egitasmo honen mapa, bai. Izango litzake, zuhaitz bat, hainbat gardama dituenak, eta nun eragiten dugu, alde batetik sartzen gara ikasleen geletan. Hau da, LH bostetik bigarren batxi arte, urtero ez hitzaile aldan neurrian berdinak, bai, beti gara nahiko itineranteak, baina aldan neurrian gehiengoak, sartzen gara geletara, eta orduan egiten dana da ikasle hoien jarraipen bat LH bostetik batxir arte. Orduan bai bilakatzen dira ere eskidetza ez hitzaileen ikasleak moduren batean, edo taldeak. Oso ezberdina da, nik ikusi aldot ikasle bat nola adierazten zan LH seien eta nola ari da orain adierazten batxi baten. Ze ari dan espresatzen, nola bajatu dan bere perfila. Zergatik, sartzen nazenean gela hoietara, 3 egun hoietan, ni oso ondo fijatzen naz nola utzi nuen aurreko urtean. Ze 3 egun dire eta horren jarraipen bat egiten dut. Bai, eta igual, dekogun aukera da, eskidetza zitzaileak ikusten ditugula, irakasleek ikusi ezin dituzten gauzak. Zergatik, zaudetelako onaino. Bai, orduan, badaukagu aukera hori, ze hori da gure lana horretara gotea, bai. Beste alde batetik eragiten da irakaslegoa, baina ikastetxeko langileen gan ere, bai. Egiten dire 2 formazio urtean zehar, eta, bueno, gero azalduko dut pizkatxo bat zertaz doa, baina, bueno, 2 formazioak dira, lehen egiten zan gehiago, egun seinalatu begira, formazio horiek, baina joan gara hori eraldatzen, eta komunitatearen beharren arabera egiten da lanketa hori, bai. Baina lanketa hori joango da, bai irakasle eta langileen ganako, baina bai komunitateko beste esparru guztietara, bai, gardama bakoitzera. Bai, izan daiteke, aurten erabaki dugu sare sozialak, zergaitik, jaso dugulako geletan, DBH3ko geletan adibidez, kriston erasoak, zentzurretan, edo alarma gorriak, ez dira kristolakoak izan behar, alarma gorriak. Ba, egingo dugu komunitate osoa lanketa hori, Orduan, orain egiten duguna da, 2 formazio horiek kokatu proiektu komentario baten barruan, bai, diskurtso bat eraikiko dugu hortik, bale? Oso lotuta joango dela lehen egin duzun galderarekin, bai, hori bai egingo dugu. Eskolaz kanpoko zitzaileak, hauekin bai egiten dugu, esku hartzea, zergatik, ze irakasleak ikusten dabe diskurtso ofiziala. Ni zelan proiektatu nahi dodan nire izatea zure aurrean, baina eskolaz kanpokoak jantokietan, zaintza lanetan dabiltzatenak, edo berdina eta arrauntaldean, edo kiroletan, hor ikusten dugu gure ikasleen beste detaile batzuk, eta nola tratatzen diren beraien artean, beste figura bat, autoridade bat presentez dagoenean. Eta gero familia eskolak, egia da, hau dala igual, errenago, edo indar gutxiago daukana momentu horretan, zen eta ez dakit nik ez dakize pasatzen den familiekin, pentsatzen dute umeak dala 5 urtera arte, horra apuntatzen gara dana, pedagogia guztiak dana, 5 urtera arte dira zentroa, eta batean gero ematen du behatzen ja, ez dutela familien jarraipenik, zentzu horretan uste dut hausnarketa bat beharrezkoa dela. Eta gero egiten duguna da 3 unitate didaktikoak egun seinalatuetan, bai? Bai edo ez?
esan duzuna, bai eta ez, gure ustetan, bai markatzen deu mapa bat, ikasturteko mapa bat, non sartu aldo guzen eskidetzaren gai batzuk, iguale ondarro batean proiektua ja dagoela martxan, izango da modu bateko edo bestea, baina dependen nun sartzen garen, bada lehen pauso bat emateko, baina ez bakarrik zein dan horren ondorioa edo esataratzen dugunez, eske prozesua bera, hau da, jesartzea irakaslearekin, esatea hau da gaia, landu dozu aurtengo M8ko grebarako ez daki zer, eramango dugu geletara, nola egingo dugu, niretzako lanketa ez da inbeste, baita emoten ari garen guztiz, baina bebai dira harremanak, bebai da ikastetzearen aitortza bat eskidetza proiektuei. Osea, gu bilatu behar ditugu bebai zeintzu dire hor diren gure puntuak, ez nahi dut bilatu, behingo egotea aitortza bat zuzendaritzaren partez proiektu honen ganako, ez? Bueno, erabili behar dugu eskuetan deko guzen eskilara guztiak, ez da ino esan. Denbora no superdesfaz, eta bueno, ninoa. Vale. Funtzionamendua eta erabakiak. Eskidetza egitasmo honetan, normalan da berdintasun teknikaria eta ezitzaien arteko etengabeko elkarlan bat dago. Hau da, berdintasun teknikaria momenturo dago proiektuan. Gu motorea gara, lan egiten dugu lasaitasun osoz, baina hor dago, presente dago. Baina ez da tutelaje bat, bada proiektuari aitortza bat, bada proiektuari babes bat. Eskidetzak behar duena bebain ikuste dala babesa eman behar diotenek edo motorea martzan jarri behar dutenek benetan gurekin egotea. Eta ez gero zoazenean leku batera, ustea komentatu duguna lehen, ustea zu bakarrik zentzu horretan, garrantzia handia dauka eskidetza batzordea. Ofizialki 3, baina, deitzen dira behar diren guztiak, Zer da hori, ikastetxe bakoitzeko, hau da, herriko ikastetxe guztiak bertako ordezkariak batzen dire, bai eskidetza ezitzaiekin, bai berdintasun teknikariarekin, bai berdintasun zinegotzia, eta baita ere, izan daiteke irakasko hezkuntzako zinegotzia, eta beste pertsona batzuk hurbiltzen direnak. Deitzen da, zerbait gertatzen da, deitzen da eskidetza batzordea. Ze egiten du eskidetza batzordeak? Proiektuaren osasuna mantentzea, Ikasleen gandik jasotako alarma gorriak komentatu, adibidez, entzun dugu, edo ja ematen ari dira inbatetan entzun ditu gauzen, nola egingo diogu aurre komunitate bezala. Egingo dugu unitate bat, edo berdin zait, edo deituko dugu bitzaldi, edo egingo dugu ez da izer. Unitaterako ideiak, somatu dugu hau geletan, egingo dugu nen inguruan, benga bai, berriro hau zelako txapa, pum, pan, dana hitzek daiteke, Egitasmoaren norakoa, aldaketak, ikastetzen babesa eta indarra egitasmoaren arloak bultzatzeko, Momentu honetan dekogun arazoa bada, familia eskolak ez dutela funtzionatzen, momenturo ideiak landuko dire mai horretan, eta ensaio error izango da kontinua, bai horretan. Ikasleen ibilbideaz hitz egiten, herriko ikastetxe guztietan sartzen gara, LH5-etik batxi edo moduloetara ere sartuz, bai? Orduan, ze egiten dugu? Perfil bat garatzen da. Zein da ikasle eskidetzailearen perfil hori? Hori baloratu beharko dugu bai, nola eraiki, eta horren arabera, eraiki izan, ze proiektua badara matzaia, 8 urte edo, egon zinetenak hasieran, nik gutxiago dara mat bertan, baina horrera bakitzen dugu, ibilbide guzti horretan zemotatako nola egon behar du, ze hausnarketak egin behar dituen, nola heldu behar den, Kasu honetan, LH5-en adibidez sartzen duguna da bizikidetza, baina bazterkeriatik landuta, hau da, bazterkeria ez da aleatorioa. Bazterkeria eskola eremuan ematen da jendartean bezala. Osea, aniztasunean kokatutako espresio bat boleto gehiago ditu. Edo berdin zait, edo gorputza anitza, edo arrazializatu, edo... Osea, horre bai zintzotasun eskolazta, uste dut oraindik eskoletan, eta hau bai pertsonala bai, oraindik dala batzuek eman nahi duta ditzen aleatorioa dela, eta ez da aleatorioa, guztiz politikoa ere bada, zentzu horretan. LH6 emazten gara sexualitatea, plazera, gorputzak, hilekoa, genitalak, anistasuna, identitateak, hileak, masturbazioa, osea, beraiek botatzen dituzten ideia guztietatik hasten gara tiratzen eta egiten da lanketa bat. Eta gehien bat tabu horiekin amaitzaren saiakera hori.
Kasu horretan, adibidez, hasi gara pornografiaren inguruko hausnarketa bat egiten komunitatean. Ze gertatzen da? Claro, ez badugu egiten komunitate osoak lanketa hori, ez dugu diskurtso oso bat eraikitzen. Eta ez badugu diskurtso oso bat eraikitzen, edo más o menos bat akordatzen, irakasle bat, igual dela bakarrik dagoenan, egiten, erakusten penetrazioan albat, izango ditu arazoak. Baina nik badaukat atzetik komunitate osoaren babesa lanketa hau egiteko ere bai, naiz eta gero gu bakarrik gura aliantza txikiak baina beste modu bat ere bada, babesa izan da, bai irakasle eta bai parte hartzen dugun danoen artean. DBH baten, kolektibo ezberdinen borrokak historian zehar eta erantzun kolektiboak, hor jolasen bidez bai, Stonewall, Rosa Parks, Alardea, prentsako notizi txikia eskizen alda, talderako egokitzen dugun lanketa bat ere bai. DBH bi sexualitatea, baina indartsuago. DBH iru guretzako oso garrantzitsua den danak, baina DBH iru indarkeria matxista identifikatuz egiten den lanketa salto bat egoten da, orokorrean neska bezala sozializatzen direnak, izaten dute horrelako klik bat eta hasten dire identifikatzen, zer dan, ze motatako indarkeriak bizi izan dituzten, eta deseroso zen hori bagian indarkeria esan, eta hortze egoten da salto oso handi bat ikasleen perfiletan, bai. Nabil orokortasunan hitz egiten, zen nabil estruktura osoaz, bai, ezin gara sartu gauzatzeketan. Baina niretzako behintzat ez hitzaile bezala, DBH irun egiten dan lanketa, emoten dozku gero bat ziraino neskak izango duten presentzia eta nola egongo diren guztia joan behar da moduan badoa, ez? DBH lau lanbide orientazio sexista, batxi baten orain sartu dugu egindalako lanketa bat pornografia eta maitasune romantikoa, bai? Bada herrian egindan lanketa bat, ahal izan dan modua pandemia erdian egonda, orduan oso difusoa izan da prozesua, baina hitz egin da asko pornografiaz. Hitz egin da, eta hitz egin da familiekin, eta hitz egin da, irakasle guztiekin, eta ze baliabide, honen inguruan hitz egiteko, zen eta azken finean arituak gara, eta azken handa esertzea hitz egitera hori nahikoa dela, Eta hau izango litzake proposatzen da perfila berez, ez dakit, ondo noa? Bale. Hori lehen aipatu duguna, guretzako oso garrantzitsua dela diskurtson eraikuntza eta egiten diren lanketak ninoterri mailan edo komunitate mailan. Eta sartu halko ginen, nintzen kasu honetan, baina hasi gara orain dela 2 urtetatik ona ikusten ibilbide osoa egin duten ikasleen perfil hori. Claro, eske LH bosten hasi ziren lehenak, eta onditzen doan proiektu hori, eta karo, bebai oso subjetiboa da, begira da oso, baina momentura arte, batxi bira, heltzen ari diren perfil horietan, ez da bakarrik eskidetza egitasmoa, zer ikusia bebaideko herriaren izaeragaz, gauza asko daude medio, baina nahi dugu pentsatu bebai, horrelako proiektu batek bebai badekola zer ikusi, hausnarketarako espazioak sortzen direnak, empatizatzeko bebai, ze komentatzen duguna da, diskurtsoa jakin bai, baina gero nola empatizatu, nola besteak bizi duen, nola barneratu guzti hori beste zeuzer da. Baina esan aldoguna da, nesken aldetik adibidez, azken 3 urtetan salaketak direktamente igo dira pila bat. Osea, pasillotik hartu, eta dinosu, ni prebentzioan az. Eskuartze. Eta azten zara ikastetzetan eskuartzeak egiterin ere bai, zuzendaritza, orientatzailea, ez dakizer, badakizer, eta prozesu horiek zabaltzen. Nire ustez ja salaketak igotzea, eta beraiek horretaz hitz egitea, bizi izan dituzten indarkeria ezberdinetaz, beraien bizitzako fase oso ezberdinetan, niretzako bada pauso bat, edo eta batxibi batean, astea beraiek aurkezpen batean, armariotatik ateratzen, baina modu ia kolektibo batean, eta ez dinoten beti emoten danik, baina nik uste emaitza batzuk ikusi egiten direla, baina proiektuak sendoak izan behar direla, benetan eraldaketarako
pausoak eman nahi badira. Egia da, borroka txikiak leku guztietan atope, baina estrukturak bebai beharrezkoak direla eta apustu lokalak ere bai. Eskerrik asko.